Gogoratzen dugu Donostiko kaleak odolez bete zirela Faxisten aurkako borroketan eta Donostiko herriak kontra todo pronostiko faxistak garaitu egin zituela borrokatzen Donostiko kaleetan. Bakoitzak bere ideia defendatu, batzuk errepublika, beste batzuk irautza, beste batzuk Euskal Herria, baina ezberdintasunak alde batera utzita, guztiok amankomuneko etxaiaren aurka faxismoa. Eta salneurria oso garestia ordainduz lortu zuten faxista garaitzea. Hemen aurkitzen gara Larramendi kalean, oso kale garrantzitsua. El Nido tabernan aurkitzen zan CNT-ko egoitza. Eta CNT-koek berehala hasi ziren prestatzen badazpada ere zituzten medioekin beraien egoitzaren eta Donostiko defentsa. Aurkitzen zituzten armak ekarri zituzten, eskopetak eta bat, armerietan sartu eta armak hartu. Horiako lantegi batean hasi ziren etxean egindako granada prestatzen eta trintxerpen koktel molotopak. Eta berak metatzen jultziren badazpada ere. Baita ere itxi egin zuten Larramendiko kalea, Prien aldetikan, alde honetatik, eta baita Urbieta kalearekin, Urbieta kaleko sarrerak oso ondo itxi zituzten, eta Moraza eta Urbieta kaleko deilatuetan jendea jarri zuten, etxean egindako lehergailuekin, koktel molotopekin, eta aurkitzen zituzten armekin. Usteilak hogeita biko gauean militarrak Loiolatik atera ziren. Guztiz armaturik artilleria eramaten zuten eta gaueko lauterdiak aldera juntzien inguratzen Amara Berri esan existitzen gara hartan, Donostia amaitzen zan justu hemen, Amaran, eta honuntza etortzen hasi ziren. Eta uste zuten desfile bat izango zela, baina bat batean Amaran sekulako resistentziarekin egin zuten topo. Espero ez zutena. Teilatuetatik, lehioetatik, toki guztietatik tiro egiten zieten. Eta hasierako ustekabea harrapatu zuten, baina beraiek ere militarra barrikada bajarri egin zuten eta saiakera anitz egin zituzten hemen sartzeko. Batzuk lortu ziren infiltratzen eta justu Eskuelas Publikasen parean dagoen portal batean sartzea lortu zuten eta hemen preteria horia, garai hartan Ferreteria de Pila de Ori azar, izen ia berdina, hor bat zehun izkina egiten Hotel Correo. Eta bertan sartzea lortu zuten, Larramendiko kalea izten zuen barrikadaren gainean tiro egiteko. Baina ala eta guztizure ez zuten lortu. Eta erabil zuten ibilgailu blindatu bat, ametraiadora batekin, imaginatu ezazute, morteroak, kanoiak, ibilgailu blindatu bat, eskopetak eta koktel molotov zistrinen kontra. Eta ez zuten lortu sartzen. Pasatu zen ibilgailu blindatu hori ametraiatzen portal guztiak, eta zorionez altu samar tiro egiten zuen. Milizianoak igo egin ziren etxeetara, eta bertako koltsoiak hartu zituzten portaletan jartzeko. Eta ala eta guztiz ere ez zuten lortu. Baina, bost orduz eutxi egin zioten, baina ikusten ari zian muniziorik gabe gelditzen ari zirela. Eta bati bururatu egin zitzaion Antiguako Guardia Zibilaren kuartelean agian armak aurkitu zitzazketela. Pun ziren eta kuartela hutsik zegoen. Ze Guardia Zibil gehienak militarrekin zeuden. Maria Kristinan kasiron herriaren kontra eta Errepublikaren alde zeudenak Eibarrera juntzien. Ba, zorionez, granada batzuk aurkitu zituzten eta etxean egindako autoblindatu batean agertu ziren Urbieta kaletik, baina kanioi batekin bete-betean eman zion kamioari, zorionez, mirakuluz, honik atera ziren gidatzen zituzten milizianoa eta beraiekin ekarretako granadak baita ere. Horrekin pixka bat gehiago itxi zioten, baina egoera dramatikoa bilakatzen ari zenean, goizeko 9 aldera, iritsi izan momentu berenean Eibartik zetorren trena. Sartu egin zan, Murmansetik, Fabrika del Gas delakoa, garai hartan etxoen lurazpian, eta hortik sartu eta bat batean aurkitu egin ziren militarrekin hortxe. Tiroka hasi ziren, baina hauek Eibarren armatu ziren oso ondo,
eta sekulako motivazioarekin atzealdetik harrapatu zituzten. Gogoratu ezazute, aldezarrean ja bukatu egin zutela kasinoko posizioarekin, eta jende asko etorri zela indartzera Amarako erresistentzia. Aldi berean, aldapetatik etorri zan Eibartik zetorren kolunaren beste zati bat, eta hau da, de pelikula, baina errealitatea da, internazionala abesten, jeitsi zan. Ba, imaginatu zazute, egoera, ez? Tiroak anemenka eta bat batean nahuz bat, gero eta handiagoa internazionala abesten. Bueno, dakit, flipatzekoa izan bat du. Orduan, momentu horretan militarrak ezin eutxi, ustekabea eta abandonatu zituzten morteroak, kainoiak eta dena, eta con el rabo entre las pernas, Loyolako kuarteletara joan behar izan ziren, eta ordutik aurrera, Loyolako kuartela izan zen helburu nagusia. Lo que he dicho